Ez dakizu zer oparitu didan kuadriako lagun batek beste egunean. Bueno, orain serio goaz, bideo askotan ikusi da nola jendeak hasten den horrela kriston itxurak eta esaten gauza ikusgarri bat gertatu balitz bezala eta gero izan nahi da bideo bat agur bat sinpletxoa eta bar, horrekin ez dut esan nahi bere bideoa ondo egina ez dagoenak, bakoitzak bere bideoa iteragoaz eta gaurkoan Star Wars filmen zalea naizen aldetik, badago jende izan daiteke film eta komiki zalea eta bar, eta ni argitzen dut ni Star Warsen film zalea naizenez, hemen ditugu lagun batek ekarritzen diru Star Wars kromo sobre, igual digo, ya zer tokatzen zaigun kromoetan ikusi dezakezuen moduan, gertzen dira pertsonai mitikoak, hau da Darth Vader, Luke Skywalker eta pertsonai modernagoak, Kylo Ren, Rey eta gero lehen hiru filmetakoak edo lehen hiru ataletakoak, hau da Obi-Wan gazte zenekoa, Darth Maul eta bar. Irekitzera. Bueno, hemen tokatu zaigu Star Wars puntu bat Halcón Milenarioekin. Eta tokatu zizkigunak izan dira bi klasiko alde batetik Leia Skywalker, Star Warsen agertzen den moduan Han Solo salbatzera doan momentuan eta bar, eta bombare mehatxoa egiten duenean C-3PO beste klasiko bat, R2D2-rekin batera, eta gero azken filmetako enperadorearen lana egingo lukeen pertsonaia bere izena orain ez dakida honako hau joango laurretu sobretxoarekin asunto bat zigun orain. Wow, beste Star Wars puntu bat. Orain honetan tokatu zaigu Anakin gazte zenekoa Darth Vader bihurtu aurretik eta bar, eta hori alde honetatik ondo dago Darth Vader eselako sortuala Darth Vader eta hori jakin barko genuke Anakin nola bihurtu zen gaizto nola baita esaten. Gero, Starkillerren basea, hau da heriotz izarraren berdina, baina indar potentzia eta area handiagoa duena. Bestalde aldetik, tokatu zaigu Nute Gunray, eta hau da Komertzio Federazioaren buruzagia izan zen Star Wars lehen atalean. Eta pertsona hau, zaitako gustatzen, baina hori ja bitzen. Dagoazen hirugarrenarekin. Bideotxoa bukatzeko. 3 puntos, kolega. Txitxo terremoto esango luke moduan. Eta hemen tokatu zaizu zen dugu, hombre, Palpatine Kancierra, de Darth Sidious, enperadorea.
pertsonai oso argia, izan ere berak planeatutako dena atea zitzaion oso ondo naiz eta gero dakizuen zerretatu. Zitzaion Darth Vaderre zulora botatzen duen. Gero Jedi saldun horietako bat, suposatzen dut hau hil egingo zela Star Wars 3. atalean, beste asko hil ziren moduan, eta azkenean moto Speed Enderreko basoan, non Ewoka laguntza bikain ematen zieten rebeldeei. Eta Emperadore izango banintz, zehozer pentsatuko nuke pelutxezko hatz batzuk bere tropa honei sekulako astindua meten dietelako. Eta bar, bueno balagunok, hau izan da den, espero dut bideoa gustokoa izatea. Nahi izan ez gero kanalean arpidetu, eman like kanalari laguntza ematen maitea eta horrengoan gehiago. Agur!